Bisita oso garrantzitsua gaur hauteskunde kanpainaren azken txanpan Laudion izan dena. Eusko Alderdi Jeltzaleak bertan agerian utzi ditu Espainiako eskubiaren eta ezkerraren kontraesanak. Partidu Popularrak argi erakusten du ez duela inolako interesik Euskadiren defentsan. Eta Podemos berriz, mezu aldakorren ondorioz gizartea erotzen dabilela esan du Andoni Ortuzarrek. Boterea lortzearren jendearen ilusioarekin jolasten dute eta ondo dakite beren aginduak ez dituztela inoiz beteko. Hemen esaten dute erabakitzeko eskubidea defendatzen dutela, baina Espainian patriotak dira. Esate baterako, asteartean Pablo Iglesias ibili zen hemendik Gasteiztik, baina hemen ez zuen esan ez viva la Guardia Civil, ez viva el ejército, ez da viva la policía. Badakizue non esan zuen hori? Hori Malagan esan zuen. Hemen zer egin zuen? Musuak ikurriñari. Ia zenbat tardatzen duen piper potoa musukatzen, ziur aski bihar egingo du. Ba ez. Ez bata eta ez bestea. Gu ezberdina gara. Gu etxe bakarra hauxe delako. Guk ez daukagu besterik. Euskadi da gure etxea. Gure lan politikoaren helburua euskal emakume eta gizonak dira. Zuek denok zarete. Iñigo Urkullu lehendakariak Eusko Alderdi Jeltzalearen aldeko boto bakoitza gure herriaren hazkundea babestuko duen botoa izango dela adierazi du. Industriak eta esportazioak gora egitea lortu dugu. Kanpo bisitariak 10% baino gehiago igotzea lortu dugu. 40 hilabete jarraian langabezia jaistea lortu dugu. Hau da gure lehentasuna, hau da Eusko Alderdi Jeltzalearen programa, hazkundea eta programa eta enplegua. Ekitaldian Kongresurako eta Senaturako Arabako zerrendaburuek ere parte hartu dute. Mikel Legarda eta Almudena Otaolak bat egin dute boto jeltzale bakoitzaren garrantzia azpimarratzerakoan. Helburu bakarra dugu, lehenik Araba, lehenik Euskadi. Hau da gure konpromisoa, geurea babestea, geurea defenditzea, geure etorkizuna bermatzea. Hau dena Madrilen defendatu behar dugu. Madrilen indarra behar dugu. Itsasartzetik Zarauztik berriz deialdia egin dute goizean Gipuzkoako hautagaiek igandean boto marea berdea izan dadin.